Apa Juanan, arratsaldeon. Bueno, ari gara sagardoaren mapa zabaltzen. Juanan, zuretzat, zer da txotx? Zer da txotxa? Txotxa, posgarria bintzatez. Oinartibili garen moruen, beste postasun bat, ero gentie movimentuek upela nunduen, beste giro bat, ez? Festa, ez da? Hanek festa esaten zuen. Badu festarekin zerikusi handia, ez da? Hori da. Zuk esaten duzu? Iturri eta sagarrotegian, zuk esaten duzu txotx? Bai. Eta Estebanek esan du, motxean esaten duela txotx, zuk nola esaten duzu? Ni pixka luzetxu, txotx! Bai, luzatu egiten duzu, ez da? Hori da, bai. Ba ezpada, ez da? Denek ongi entzuteko, ez da? Hori da. Ongi. Eta zer moduz joan dira txotxi gabeko bi denboraldi hauek izango dugu? Oso desberdin izen da, ez da? Baina, beti topabijako alde positibo asunto da nahi, ez? Eta, gu balixiozku, pixkat gu pitxerretan itxen gabe lana, ez? Eta, gentiekin hitzegin geixau, hau zagarrago ez da izer, pitxerra holan bota bizue, txotxen diferentzia ez golpe hau hartzen duzunien, baizik nahian, beste moru baten, eta gentie, galdera asko itxen dau gentie, eta hau zagarra zer, eta zeati die desberdinak, zeati gauz kupela da, garratza bestia da, mingotxa bestia, zeati... Eta, gentiekin, relazio geixau, bai balixo da urtako, ez? Zagarra mundu hori apur bat pixka gehiago esakietako gentia, ez? Eta ari zarete Araban, kasu honetan Aramaion, sagardoaren kultura pixkanaka edatzen ari zarete, Arabarren artean? Bai. Gure, bezera asko dira Gasteizko jentea, ez? Baina, baita be, Debagoienekoak, Elorrio, Abadiño, bai, horti jente desente etorten doke bai. Baina, sobretodo, Arabako jendeai, igerte jako, guk igertzen du nundi datorren jentie, segun sekupelatara doien. Bai, Bai, osea, dazkupela, igual zagarra suabetxua, gu beti ekudio zagarroren bat suabia, porque Gasteizko jentie, normalmente, zagarro suabetxua ero guzteta jako. Ongi. Gipuzko aldetik, Debagoienetik etorten dienak eta, Oñati aldetik eta, beti garras puntu horreaz guzteta jako. Orduen, ikusten duzu... Bizitasun bat bilatzen dute, ez da? Hori da. Segun nola doien jentie, gerten duzu, Gipuzko erradan, ero Arabarradan. Eta, azkenean... Eta zuek, zure kasuan, Esteban, zuk hori kontuan hartzen duzu? Bai, beti. Kliente erematik... Jende klasean da, bai. Narmena da. Ze gustatzen zaion bati, zer bestea? Segun bertako jendeak beti gorputza gehiokin, pixkat eltzen zahardua, kanpoko jendeak nahi du azideza pixkat bajugua. Eta zuek ere hori gutxi gora bera saiatzen zarete, bakoitzari gustatzen zaiona irekitzen batzuetan, ez da? Pixkat zartu, lagundu, bodegan. Eta merkatuan, pixkat bezabaten. Eta adibidez, Juanan, atzerritarrak edo ingelesak edo berdintzait etortzen direnean, horiekin nola jokatzen duzu, Bai, gurera eta asko ez etorten, Igual hemen Gipuzkoaldien frantzesak eta sortu geixo etorriko die. Gurera, noizbenka. Geixau, Espainiako gentiero, Madrid, Zaragoza, horkoa gentie, ez? Eta horrek, askotan, sekule egon bari zagarrotei baten, eta, zagarrotei giro hau, ero funtzionamentu hau, de jaiki eta fankupelera eta autoestie, apur bat rarue, baina gustau da nahi. Hausten du horrek, ez da? Bai. Zu nondi nola sartu zinen sagardoaren munduan? 22 urte dara matzazu, ez da? Bai, behitu, nik hasiera baten zagarra bitxen hauen nik etxerako, ez? Gero eta geixau, eta, Juanjo Pezina, da Iturretako hanka bat, ez? Eta beti abile, zehatez gara elkartzen bizok, eta ni nabilen montadore moruen ingeniera logistikako enpresa baten. Eta, azkenien behin kurzau jaten kabliek, eta esan, toma porsako, itxidana eta... Aldaketa, ez da? Bai. Bizitza aldatu duzu ikaragarri? Guztiz, bai. Eta pozik? Bai, oso pozik. Aldaketarekin gustora? Bai. Arabako sagarrotegien elkarteko lehendakari ere izan zinen? Bai, holan... sortu ginen elkartie, hortxe hono, bai. Merki. Zuen sagarrotegiaren berezitasunetako bada kokalekua, ez da? Bai. Horako gaztontor baten, ez? Eta ingurun oso, dotorie da, ez? Dana mendia,
Aramaixoi badakizu esaten dutzila la pequeña Suiza, eta, bueno, bai daukola olako toke bat, ez? Eta bai alde batera, bai beste kaldera urrin ikusten da, eta sobretodo hori jentiei hori impacta gutxi dutzu, bai. Aurten demoraldiari hasiera Ariz Gamboa, saio honetako gure hartzainarekin eman diozu, Bai. Hasiera ona? Ona, oso ona, bai. Gure gauen, hartzain danai, omenaldi moruen ero, eurai dedikau txotxe, aurtengo txotxa, ez? Eta, pentsau ginen araitz, embajadore moruen ero, bera mediatiko gehiago daukona bera da, eta egon ziren bera, egon zuan Felez Ajuria, Idiazabalko presidentea, eta Fermin Arraburuk doke Iturreta ondoen dauen baserri bat, 83 urte dauko, eta ondiokan ibiltzen dok gaztaia egiten basaurdetan kriston sasoiakien. Eta, 3 generazio desberdin, altxe. Eta ze ezaugarri ditu aurtengo zuen sagardoak? Neure ustez, bastante aguro etorri sagardagoa, badaz desberdintasuna batetik bestera, ez da, baina nahiko aguro, eta zehozer desberdin topau birba da, izango zuan igual gradioa zuinua. Hemen Gipuzko aldien esaten daurie gradioa zuinue dabilela arten eskastxu hau gara, ez daite ados egongo zarien, eta gure kasuen edo kontrario, purkoa gehitxu hau. Seitxerdi hor inguruen dabil. Eta desberdina, azukar asko auki deu zagarra, hasiera baten urduri gazen, porque zagarrasko jausten zabaien, ziku hoien, baina gero, euria eta injuan, bere garaian, ero inbizauen garaian, eta zagarra betorri da zagarrona, kalidadezkoa, eta hori zagarra hoen igerritzen da.